Gizarte langileak. Bide hontan, deialdiko zazpigarren eranskina azalduko dugu. Gizarte langileen oinarri espezifiko jasotzen ditun atala. Kolektibo honen kasun, hiru lanpostu eskainiko die meritu lehiaketan bitartez, eta perfili gabeko lanpostuk izango die, hau da, hizkuntza eskakizunik gabekok. Ikusiko dezuen bezala taulan, desgaitasune duen langileentzako ez da lanpostu igorde, eta denak perfil gabek die. Bale? Meritu lehiaketa honen bitartez, gehienez, 100 puntu lortzea izango da izangai bakoitzek. Bale? Eta 100 puntu hori banatzen die bi ataletan. Batetik esperientzin atala 60 puntukin, eta bestetik bestelakoen atala 40 puntukin. Merezimendu guztik, eskaera epea bukatzen da eguneako lortuta izan behar ditu. Hau da, ni aiba naiz ikastaro bat iken, pentsau eskaera epea bukatzen dela otsailen 15en, bai? Eta nire ikastaroa bukatzen dela martxon 20en. Kasu hortan, ikastaroi ez litzeke kontutan hartuko, otsailen 15en bukatu gabe izango detelako. Bale, orduan nire merezimendu guztik otsailen 15eako bukatuta egon beharko lueke. Eta meritu lehiaketa hontan lortzen duen puntuazioa izango da atal bakoitzen lortzen duen puntuazioen batuta, bai? Hau da, bakoitzen atal bakoitzen zenbat atera duten dena batu eta puntuazio totala betire 100tik behera, 100 gehienez. Bale, gizarte langileen baremon taula, bai? Gizarte langilei azken 10 urte hartuko zaizki kontutan. Ni baldin badamazkit 12 urte lanen, ez zaizkit 12 hartuko kontutan, baizik eta azkeneko 10. Eta ez dauk ezartan 10 urte jarraien izan barrik, posible da nik lanaia izana, lehenengo 3 urte, tarte bat lan egin gabe, gero 5, baino gauza da 10 urte hoien barrukoa hartuko zaitela kontutan, bale? Esan bezala, meritu lehiaketa honen bidez, gehienez 100 puntu lortuko ditut. Eta bi atal ditugu, bai? Batetik esperientzie 60 puntukin, eta bestetik bestelakoak 40 puntukin. Esperientzi natalen bi azpi atal ditugu, bai? Batetik izango dugu esperientzi orokorra eta bestetik esperientzi espezifikoa. Esperientzi orokorra 10 eta espezifikoa 50 puntu gehienez. Esperientzia orokorra da edozein administrazio publikotan gizarte langileen modu lan egindako denbora, bai? Edozein administrazio publikotan. Eta atal hortan esan bezala gehienez 10 puntu lortuko ditut. Eta gero esperientzia espezifikon, bai, hau da Eusko Jaurlaritzan hezkuntza sailen mendeko ikastetxe publikotan lortutako esperientzia betire gizarte langile bezala. Kasu hontan, ikastetxe publikotan aitu bali manaiz lanen, EAEko ikastetxe publikotan zenbauko zait bi ataleta. Baten edozein administrazio balitz bezala eta bigarrengon hezkuntza sai EAEko, Jesus, Eusko Jaurlaritzan hezkuntza saileko ikastetxe publikotan bezala, bale? Orduan bi aldiz plus bat bezala da. Esan deuna, hor eskubitan ditugu puntuazio maksimok, nik adibidez lan esperientzin bitartez, lortzen baditut orokorren, bai, atal orokorren. 15 puntu, ez zaizkit 15 zenbauko muga, 10en dagoelako, bai, hartuko zaizkit bakarrik 10 puntu kontutan. Bestelako natalen, ditugu bi azpi atal. Batetik, zerrendatan egotea, gizarte langileen kategoriako zerrendatan egotea, eta bestetik formakuntza atala. Zerrendatan egotea, ez da zerrendatan nago eta listo, bai, bi aukera desberdin ditugu. Batetik, zerrendatan egote utxek, bai, gizarte langileen kategoriko zerrendatan egotek emango dizkit 3 puntu, eta bestetik, azken 5 urtetako birbaremazio prozesu baten baremau izanak emango dizkit 10 puntu. Hau da, zerrendatan hau, 3 puntu. Azkeneko 5 urtetako birbaremazio prozesun baten baremau de zerbait, bai, bale, ba 10 puntu. Bai, eta izango nituzke 13. Formakuntzan atalen ditugu beste 4 azpi atal, bai? Batetik daukeu kategorian sartzeko baldintza gisa alegatzen ez dien titulok, hau da. Ni hezkuntza laguntzako espezialista baldin banaiz eta baldintza sartzeko baldintza baldin bada gizarte integrazioko goi mailako teknikari titulua izatea, titulu horrek ez ditzen bauko. Baino bai, beste ikasketa batzuk, gradu bat baldin badauket, kontatuko zait, lizentziatura bat baldin badaukete bai, bai, titulo bakoitzeko emango zaizkit 5 puntu, eta gehienez lortu ditzazket 10 puntu atalontan. Hau da, baldin baditut 3 titulu, bider 5, izango lieke 15, baino ez, zenbauko zaizkit 10 atalontan gehienez 10 puntu lort ditzazketela. Bigarren azpiatala, etengabeko prestakuntza, ikastaroa, formakuntza, bai, nahi duzuen bezala behitu.
Kasu hontan, ikastarok barematzeko ezarri di ordu tarte batzuk. Lehenengo ordu tartea da 10:30 ordukoa, hau da, nik ikastaro batin baldin bader 15 ordukoa tarte hortan sartuko litzeke eta ikastaro hor bakoitzeko emango diate puntu bat. Bi ikastaro baldin baditut 15 orduko emango zaizkit bi puntu. Urrengo ordu tartea da 31:80. Ikastaro bat baldin badauket 40 ordukoa emango zaizkit bi puntu. Eta azkeneko ordu tartea 81 ordutik gora. Kasu hortan emango zaizkit 4 puntu. Taula guztin zehar kontutan izan gehienezko muga batzuk zehaztuta daudela, bai? Ni formakuntzan atalen ikastaron bitartez lortzen baditut 20 puntu, ez zaizkit 20 zenbauko, bai? Ikastaron atalen gehienez 15 zenbauko zaizkitelako. Bale? Ta gero azkeneko bi atalak batetik ditugu hizkuntzan ezagutza eta bestetik informatika ezagutzak. Hizkuntzan kasun zein hartuko die kontutan ingelesa, frantsesa eta alemanera. Eta kasu hortan baremoa ingo zait segun eta hizkuntza bakoitzen ze maila dauketen, bai? B2 maila edo goragokoa baldin badauket emango zait 1,5 puntu hizkuntza bakoitzeko. Hau da, nik baldin badauket ingelesen B2 maila eta frantsesen B2 maila bakoitzengatik emango zait puntu bat eta erdi, bale? Ordun hor kontutan izan hizkuntza bakoitzeko dala. Eta bigarren azpiatala izango litzeke B1 maila. Baldin badauket alemanera B1 maila emango zait puntu bat. Hemen berdin gogor hau baldin baditut titulu pila bat eta lortzen baditut 5 puntu, ez zaizkitela 5 puntu zenbauko, bai? Hizkuntzan atala gehienez 4 puntu balio ditulako. 4 puntun moztuko litzeke nire puntuazioa. Informatika ezagutzak daude baita hor, bai? Informatika ezagutzan bitartez 2 puntu lortzea izango dugu. Eta ziurtagiri bakoitzeko, nor daude ze ziurtagiri behar dien edo eskatzen dien, eta ziurtagiri bakoitzeko 1,5 puntu emango zaizkit. IT txartelan bitartez egiaztatu beharko da, eta maila aurreratu edauke nahi, oinarrizko mailak ditula onartzen zaio. Bale, hau guztia azalduta kontutan hartu deialdiko 4-4 atalen, eskabideakin batea aurkeztu beharreko dokumentazion zehaztapenak agertzen diela, bai? Ze aurkeztu behar deten, nola, zer alegatzen da, alegau behar deten, zer zenbauko zaiten ofizioz, bai, orduan mesedez, 4.4 atala, deialdiko 4.4 atala, arretaz irakurri. Bale, eta bukatzeko, hor beran dauke euskaran ezagutza jasotzen duen taulatxo bat, bai? Zuen kasun, lanpostu guztik perfil gabek die, hiru lanpostu die perfil gabek, orduan, bai edo bai zenbauko zaizue zuri, edo zuei, edo kontutan hartuko zaizue, dituzuen euskara ezagutzak. Bale, orduan, jodezagun. Gehienez lortu ditut, 1 puntu, bai, maksimoa lortu dut, goiko baremon taulan arabera, maksimoa dauket, 1 puntu. Bai, gara, nola, lanpostu guzti perfil gabek dien, zuen kasun, gero behidatuko zaizue euskara ezagutzak. Orduan, segun eta ze maila dauketen, emango zait puntuazio bat, edo bestea, edo dena, bai? Ni baldin badauket, Europako referentzia marko bateratuko C1 edo C2 maila, emango zaizkit 11 puntu gehiago izango nituzke, 111, bai? Eta baldin badauket B1 edo B2 maila, emango zaizkit 6 puntu, bai? Ordun hor, 111, 117, 106, bai? Hor, hizkuntzan arabera bereiziko gineke lanpostu hartzeko garaien. Zuen kasun, denak perfil gabe dielako, eta denoi hartuko zaizuelako kontutan euskara ezagutzak. Bueno, ikusiko dezuen bezala, PowerPointa jarraitzen do. Nik azalpenak euskaraz eman ditut, baina PowerPointen aurrea egin badezue, dauzkezue PowerPoint guztik erderaz, bale? Ba, mila esker, nik uste dut azalduta gelditu dala, eta ba, zorte hon denoi.